Kaiz, artistak. Beno, ikusten duzuenez, gaur, banana, talimoi, jogurta, tarta egingo dugu. Tarta hau oso erreza da, eta tita batean egiten da. Ikusten duzuenez, tarta honi ere, 4-3-2-1 deitu aldiogu. 4-3-2-1 tarta. Edo tarta osasungarria. Zer behar dugu horretarako? 4 limoi jogurta, 3 arrautza, 2 banana, 50 gramo irina, eta 60 mililitro ur. Beraz, zer egin behar dugu? Bada, poliki-poliki, osagaiak, bolean bota. Beraz, magia egingo dugu eta jogurtak irekiko dira. Pling! Jogurtak irekita! Eta orain, jogurtak botako ditugu. Txun. Oepa, erortzen dena. Ikusten gainera, hau egiten primeran pasatuko gana. Beste bat, epa, erortzen dena, jupi. Eta azkena. Txan. Jogurta botata. Eta orain, arrautzak. Bat. 2. 3. Eta 3 arrautza bota ditugu. Baina ikusten duzuenez, bananak ireki gabe daude. Orduan, irekiko ditut. Voila! Irekita! Eta botako ditut, ezta? Bananak botako ditut. Zatitxoak botako ditugu. Bai, gero, txikitzeko, errazagoa izateko. Ikusten duzuenez, oso erraza da. Eta ze falta da? Irina botatzea, eta ura. Beraz, txikituko dugu. Por cierto, ez dakit prestatu duzuen, baina labea 160 gradutan prestatu behar dugu. Animatzen? Ea, non dago irabiatzekoa, irabiagailua. Taran, hemen dago. Eta joango gara irabiatzen. Irabiatu, gazte gozo ateratzeko irabiatu. Gazte gozoa irabiatu. Nola geratuko da? Taran! Eta oraintxe badakizue, kenduko diogu entzufea, irekiko dugu, eta hor utziko dugu ondo garbitzeko. Eta ze falta da, molde batean jartzea. Baina moldean jartzeko 2 aukera. Edo labe papera erabili, edo gurina pizka bat eta irin pizka batekin. Nik gurin eta irin pizka batekin egingo dut. Aber nola prestatuko dudan. Tirin! Hartzen dut gurin pizka bat eta behitu nola margotzen dudan, ezta? Gasteizko margolariek jada bukatu dute margozten. Ikusten? Oso ondo, horrela. Eta horrela geratuko da eta gainera behitu ondo pasatzen ari ganen egiten, ezta? Eskuekin, eskuak erabilita, baina ze ondo. Eta gero, irin pizka bat.
Zirin pizka bat. Eta irinarekin, bai, beteko dugu dana, irinarekin. Ikusten? Baina ze ondo pasatzen ari garen. Eta ja azkena, zer da? Gure, nahasketa, orea bihurtzeko botatzea. Baina zein erreza. Begiratu, hortxe dago. Eta non sartuko dugu? Labean. Eta ikusten duzuenez, labea 160 gradutan jarrita dago eta bi aldeetan airearekin. Eta hortxe, bai? Zer jarriko dugu? Sartuko dugu gure orea. Eta zenbat minutu utzi behar dugu? 40 minututan. Gure orea. Agur. Hortze dago gure tarta, gure pastela, gure limoiko, jogurtarekin da bananekin egindako pastela. Lau, biru, bi bat pastela, pastela osasungarria. Beno ba, 40 minutu. Eta, 160 gradutan jarrita, ikusiko dugu zelan geratu den. Begiratu nola geratu den. Bueno. Beno, nire gomendioa da, itxarotea, eta horrela ikusiko dugu, ea nola atera den. Baina behintzat, ASMR momentu txiki bat egingo dugu. A ber. Zelako forma daukan. Beno, utziko dugu hemen ordu bete edo 2 ordu, bai, lasaitzeko eta kitxo. Edo, bueno, nahi baduzue pizkatxo bat bakarrik, baina orain bero dago, eta gogoratu, hotzala bero, irakurri egunero. Beno, ikus dezagun nola geratu den, ezta? A ber, ASMR momentua entzun hau, Beraz, platerra prestatuko dugu. Eta platerrean jarriko dugu. Begiratu zelako forma daukan. Eta orain, entzungo dugu, bai, nola egiten duen crispy kraspa, bai, eta besteak. A ber, ASMR momentua. Begiratu nola geratu den. Eta orain fregatzeko momentua. Zaporea. Limoi eta platano pastela. 4-3-2 bat. Probatuko duzu, Beste bat arte, gustatu bazaizue, badakizue.